Zine egitea zaila da. Nire esperientziagatik eta nire iritzian zailena zine egiteko dirua lortzea da. Baina egitea zaila izan da, zorionez, izugarri goi mailako profesionalak dauzkagu, bai arlo artistikoan eta bai teknikoan. Frogatu dugun bezala azkeneko urte hauetan Moriartiko lagunekin eta beste hainbat ekoizleek ere egin dituzten eskaintzekin. Gero ikuspegi teknikoa eta artistikoa berme osoa eskaintzen dizu. Noski beti zuzendarien esku dago, zuzendariak dira ere hor beraien zigilua jartzen dutenak lanetan, ez? Baina talde osorik gabe ezin da egin, orduan aktoreak eta teknikari guztiak dira beharrezkoak, baina zorionez Euskal Herrian ikaragarri goi mailako profesionalak dauzkagu. Eta hori ja ez da zaila. Zaila dena da gero hori saltzea. Niretzat bi prozesuen bi mutur horiek dira zailenak. Finantzak eta lortzea, dirua lortzea pelikula egin ahal izateko, eta gero hori errentagarri egiteko sarrerak saltzea. Hemen ia beti zerotik hastentzea. Zerotik eta ikaragarrizko zailtasunekin. Eta gero euskerazko proposamenak direnean asko zailagoa zen, noski. Garbi daukagu euskaldunok gure merkatua oso txikia dela eta ez da berdin euskeraz ekoiztea edo gazteleraz ekoiztea edo ingelesez ekoiztea. Orduan oso merkatu txiki batera zuzenduta zoaz, orduan aurrekontua ikaragarri zaindu behar duzu, edozein arazo txiki aurrekontuan gero ez duzu rekuperatuko, zeren azkenean ikaragarrizko arrakasta edukiko bagenu ere inor ez da beratxengo. Margenak dira minimoak, dana ondo joan da. Eta istripua beti hor dago, zail. Niretzat izan zen lehenengo pelikula, irudi errealeko pelikula. Oso esperientzia niretzat interesgarria eta ikaragarri jasi nuen, hain zuzen ja eskarmentua zuen talde oso potentea genuelako, ez? Txepetik hasi eta zuzendariak, Telmo eta Kixirentzat ere beraien lehenengo luzea izan zen. Ordura arte bakarrik laburrak egin zituzten. Ekipo teknikoko kide guztiak eta artistikokoak eta horiek ja bazuten eskarmentua. Eta nik oso oroipen politak dauzkat, oso ondo funtzionatu zulako giroak, lantaldeak ikaragarri ondo lan egin zuen, eta jende asko inplikatu zen lana ahalik eta txukunen egiteko. Egin genuen plato lanak egin zituen San Pedron, Pasai San Pedron zegoen frigorifiko uztu hutsa zegoen batek. Ondo atera zen dena. Niretzat azpimarragarriena behar bada izango litzateke pelikula izan zela, nik uste euskaldun gehienek edo euskaldun askok behintzat lehenengo aldiz zinemaretoetan euskeraz ikusteko aukera eskaini zien lan bat, ez? Eta niretzat hori oso handia izan zen. Eta gero horrekin batera egia esan oso polita izan zen ikustea zinemaretoetan hilarak zeudela. Garai haietan gaina gogoratzen dut hemen Donostiko zinemaretoetako nagusiek eta esaten zigutela torrente baino takila hobea egin zuela Donostian. Egin genituen lehenengo paseola pribatuetan eta ikusten genuen jendeak parra handia egiten zuela. Eta, itxaropana genuen, baina ez genuen zerrekin alderatzeko daturik. Enpresan, produktoran irusoinen beti ateratzen zen gai bat zen, Telmo eta Kixikin egoten ginenean ere ateratzen genuen aukera bat zen. Eta egon ziren, urte batzuk, benetan serioago pentsatzen hasi ginenak, eta azkenean Telmo eta Kixik ere beste beraien proiektuekin tarte bat aurkitu zutenean, lortu genuen proiektuan sartzea. Bigarren bat, esaten duzu Kontxo, ia lehenengoaren, betik eskatzen dizu jendeak norainoko espektatibak edukiko ditun. Ni lasain nago zen pelikula ziur nago ikaragarri gustatuko dela, baina hau lanbide hau oso zaila da, zen konpetentzia izugarria da eta momentu hortan, egun horietan edukiko dituzu beste proposamen oso potente batzuk ere leku berean eskaintzen direnak eta orduan ez dakizu jendea ze aretora sartzeko aukera egingo duen. Itxaropena badaukagu eta dudarik gabe gure helburua izango da Aupatxe beste txikia uztea. Baina gustorago geratuko nintzateke, 70.000 ikusentzule egin ordez, 100.000 iritsiko balitz. Oso erresa da esatea eta oso zaila lortzea.